singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3, 4. Nik independentzia lotuko nuke burujabetzarekin eta eguneroko erabakiekin. Egunero burujabetzaren bidetik eta hildotik hartzen ditugun erabakiekin. Arazoa ez da horren beste radikalegia zehala gizarte moderatu honentzako, baizik eta kontrakoa. Ez zula benetan asmatzen, gizarte heldu honek zenbait gaietan gaitasun izugarria du oso radikala izateko. Ez zoaz 0 fitxekin, -5 fitxekin zoaz negoziazio batera. Ezkerabatzaren kasuan dio. Txispan ikusten dezin dela izan inolaz ere, eta are gutxiago une honetan alderdien arteko akordio bat edo eliteen arteko akordio bat. Inolaz ere. Orduan, erabakitzeko eskubidean reivindikazioak ez hau gaineko zintzurik erabakiak hartzen ez baldin badira. Arditzen hauena da, alderdi independentista komendienak, zez aprobetxatuko marko hori kanpaina bat egiteko eta esateko, arroz sozioekonomikoan, zergatik izan hor gure independiente, bestian. Zuk indarnaekoa erakutsi balin badezu, legalak omen ez diren galdeketetan, gero azkenean horrek emaitza izango du galdeketa legal batean. Presa badago eta ikusten hor demora laburrian kapazak izango garela sektore guztietan saltoa egiteko. Oso labur esan da, nik uste enbajadak zabaltzen hasteko moduan gaudela 2024-2025 inguruan. Listo. Ni independentziaren kontzeptu hori lotuko nuke gehiago gaur egun burujabetzarekin. Burujabetzaren ideia uste askoz ere sendoagoa dela, askoz ere potenteagoa dela reivindikazio politiko bezala independentzia baino. Independenteak da Grezia, independentea omen da Espainia, independenteak dira hainbat estatu, baina horiek ez daukate burujabetzarik. Eta nik reivindikatzen dudana da hemen erabakitzea guri dagokigun guztia, edo ahalik eta gehiena hemen bertan Euskal Herritarrok defendatzea eta erabakitzea. Zentzu hortan, esango nuke, independentzia bai zertarako burujabetza reivindikazio horretan estatu independiente bat eukitzea, formalki independentea dana, beste estatuek aitortuko duten estatu bat eukitzea beti abantaila da. Abantaila da, baina ez da inoiz helmuga. Zuk independentzia lortu dezakezu ikuspegi formal batetik eta horrek ematen dizu estatus bat, horrek gauza asko errazten ditu, baina horrez da amaitzen. Zuk burujabetzaren borroka hori jarraitu behar duzu independentzia lortu eta hurrengo gunean. Horrek esan nahi du, epe luzerako eta inoiz amaitzen ez da ibilbidea dela burujabetzarena, independentziarena, igual, gertuago ikusi daiteken helmuga badala, ez da? Independentzia bali bada, estatu formala, nazio batuetan bandera bat izango duena, independentzia zertarako tresna juridiko politikoak edukitzeko gure gizartean dauden baloreak, gure gizartean dauden kulturak hobeto kudeatzeko, gure eredu soziala askoz ere modu egokiagoan kudeatzeko, eta bar. Horretarako nahiko nuke nik estatu independentea, baina konstiente izan da, estatu independentea ez dela azken helmuga eta niretzako askoz ere sendoago dela burujabetzaren kontzeptua. Eta azkenean burujabetza kontzeptu hortan gainera nire ikuspegitik biltzen dira alde batetik independentziaren ideia historikoa, mitikoa, eta baita ere sozialismoarena. Azken finean sozialismoaren kontzeptu horrek eramaten zaitu burujabetzara, guk erabakitzea, bertan erabakitzea, komunitateek, herriek, herritarrek erabakitzearen ideia. Zertarako, besteak beste,
burujabetza ibilbide etengabeko eta iraunkor horretan tresna egokiagoak edukitzeko, bestek dauzkaten tresnak edukitzeko, eta kitxo, nuke ni beste arrazoi jarriko. Zuretzako errazagoa da, hemen Euskal Herrian estatu bat izatea, Espainian jarraitzea baino, hemen estatu batek ahalbidetzen dula edo subirautza hortan, demokratizazio hortan sakontzeko garantia gehiago ematen dituela, ez? Bai, hombre, hor Harveyek aipatzen du, ezta? Estatuaren funtzioa gaur egun zein den munduan, ezta? Eta estatuaren funtzioa azken finean izango litzateke, bikoitza izango litzateke. Alde batetik, estatua eukitziak ematen dizu aukera universalen arteko urrenkera eta ordenua gutxi asko zuk erabakitzeko. Unibertsalak balin badia, justizia soziala, aniztasuna, libertatea eta bar, hori balin badia unibertsalak, estatu bat eukitzeak neurri batean, aukera gehiago ematen dizu urrenkera hori zuk erabakitzeko. Eta esateko, gure estatu hontan, igual, justizia sozialak izango du postu bat pixkat goraxegokoa, igual libertatearekin alderatuta, edo aniztasunarekin, edo estelako zenbait balio universalekin, ezta? Hori, bada, Harveyren iritzian, gaur egungo estatuaren funtzioetariko bat. Pixkat tradukzio, itzulpen hori egitea partikular eta universalen artean. Eta bigarrena, beste funtzio oso importantea izango litzake, partikularrak universalizatzeko tresna dela estatua. Zuk partikulartzat edo partikular bezala definitzen diren elementuak, kulturalak, balioak, Euskal Herrian historian zehar, mendeetan zehar garatu ditugun baloreen eta sentipenen eta kultura herritarraren baitan dauden balore horien artikulazio historiko bat partikularra dana, universalizatu egiten da. Horrek pixkat kokatzen zaitu beste posizio batean. Zuetzea zaindu beharreko indigena bat, zaindu beharreko kultura minorizatu bat, zaindu beharreko hizkuntza txiki bat, pixka bat, ikuspegi naturalistiko batetik erreserba batean zaindu beharreko espezie bat, baizik eta, espezie hori da universal bat bere baitan, bere partikulartasunean universala bilakatzen da. Eta hori bakarrik lortu daiteke estatuarekin, ezta? Ez dakit, ze esan, dakitenek galdetu beharko zaie, ezta? Balego, nik ez dut ikusten estrategia argirik egia esan da, ezta? Eta nik uste badagoela arazo bat, neurri batean nola kontzeptualizatu dugun independentziaren gaia familia partziala desberdinetan, ezta? Nola ulertu dugun egun hori edo egun horretara iristeko bidea. Argi dago familia bietan neurri batean ikusi dela independentziaren eguna teofania bat bezala, ezta? De repente agertzen zaizu jainkua edo zerutik dator baten bat esatera bidea, hementxe daukazu independentzia, ezta? Eta teofania revelazio horretara iristeko bideak batzan gradualismoa, hartuko dugu estatutua, pixkanaka, sendotuko ditugu gure eskuduntza, gure kompetentziak, eta azkenean bide hori jarraituta, gero eta botere gehiago, gero ez da estatu gehiago, eta azkenean, momentu batetik bestera, segun hori, gabian oean sartu autonomiko eta hurrengo goizean independente, ezta? Olako pixkat gradualismo magiko batean esango nukenik. Eta gero, zehon beste, egon da orain arte, beste ikuspegi bat, eta zan horri batean, hor bat zehola negoziazio egun bat, eta negoziazio horretara begira indarmetaketa bat landu behar zan, indarmetaketa politiko-militarra, esango genuke, zentzu zabalean, eta indarmetakota horrek azkenean ematen zaitu negoziazio mai batea. Eta negoziazio mai horretan, akaso ez independentzia, baina independentzia hurrengo gunean lortzeko tresna, behar duzun tresna. Azkenean esango nuke, kas alternatibatik abiatuta, autodeterminazio eskubide hori mai batean lortzeko aukera, ezta. Bi estrategia horien mugak nik uste nabarmenak izan direla eta nabarmendu direla azkeneko urteotan, ezta. Nik uste gradualismoak izan dituen arazoak ikusi ditugu praktikamente 80. hamarkadan hasieratik. Hor, estatutua onartu zanean, bazuden esperantza batzuk, eta lehenengo bizpahiru urtetan, bazirudien hor bazeola ibilbide bat garatzeko aukera. 80. hamarkadan nik uste, bultzatzaileek beraiek ere badakitela horrek kudeaketarako tresna bat eskaintzen dula, baina, gero eta kamutsagoa eta gero eta ahulagoa.
eta 80. hamarkadan ja beraiek ere ikusten dute, horrek ekartzen du, bueno, azkenean zenbait sektoren estatutua hilda dago, esamolde horretan laburbiltzen da zenbait sektoren jarrera aldaketa, eta gero Lizarrako akordioa eta bar. Eta gero, beste aldetik, nolabait esan da, estrategia politiko-militar horrek eraban behartzuen ibilbidea negoziazioaren bidetik eta aldebikotasun horren bidetik, horrek ere, azkenean indar harremanak erakutsi du, ez daukazula indar nahikorik estatua eramateko mahai batera, ezta? Perspektiba hori gainera zan neurri batean lekututa zegoen 60. hamarkadan eta 70. hamarkadan Europan eta munduan ezkerrak eta askapen mugimendu guztiek zeukaten estrategia batean. Gu ezkea izan asmatzaileak hortan, ezta? Nik uste zara azken finean, ez mimetismoa zan, garaiko espirituak hori agintzen zuen eta gurean izan du jarraipen luzexeagoa beste zenbait herriekin alderatuta, ezta? Beste herri horietan ere ikusi da paradigma horiek ez direla egokiak, eta bestelako paradigma batzuk bideratu behar direla aurrera pausoak emateko buru jabetzan, ezta? Eta gune guztietan, hausnarketak zabaltzen ari dira, modu parte hartzailean, norabidea, estrategiak, eta hori oso kuriosoa da, bitxia da, nola azken 5 urteetan, arlo guztietan Euskal Herrian zenbat hausnarketa egiten ari da norabide berria definitzeko, ezta? Guztiek, alderdiek, elkartek, euskalgintzak, denak, inpas hontan, paradigma batzuk aldatu dira, edo bertan bera gelditu dira, berrietara egokitzeko beharra. Baina nik uste horrek ere badukala iraungitze data bat, presa badago eta nik uste hor demora laburrian kapazak izango garela sektore guztietan saltoa egiteko. Horra ere Euskarriak erakutsi du, ez da inoiz izan vanguardista, inongo gaietan, baina beti harrapatu dula mundu mailean zegoen gareko espirituaren gakoa, eta beti egon dala hor. Bai ideologikoki, bai teknologia aldetik, ez dakit, itxasoaren inguruko teknologia guztietan bai arrantzatik eta bai untzigintzatik hartuta ez dira vanguardistak izan. Baina gero, segitun hartzen zuten bandera hori eta garatzeko kapazitatea izugarria eta gainera askotan aitzindari bilakatzeko kapazitatea izugarria ezagutu dugu. Hori da resilientzia kontzeptu famoso horren ere zentzua, ezta? Ez izan, segurunik, arriskatzen duen lehenengoa, baina 5. 6. izan da, aukera daukazu ikusteko besteak nondik eta nora jo duen, eta horregoteko, eta gero kompetitibo bilakatzeko arlo horretan ere. Eta nik uste politikan ere, kompetitibo bilakatzeko gaitasuna izango dugula epe laburrean. Baina premia ere badago. Muerde los pies, ven, vaca, cuida con la culebra que muerde los pies. Si me muerde los pies, yo la tengo que matar. Si me muerde los pies, yo no puedo ya bailar. Zer da alde bakartasuna eta ze onura ditu prozesu independentista baterako? Nik alde bakartasuna ulertzen dut oso modu sinplean. Eta da, zuk Euskal Herritar bezala lan egin behar dezula beste aldea existituko ez balitz bezala. Beste aldeari ez diozula ezer eskatu behar eta ez ezula interpelatu behar beste aldea. Beste aldea denean zure eskubideak estatu izateko eskubideak ukatzen dizun beste alde hori, ezta? Eta zuk lan egin, kontutan hartu gabe, beste aldeak zer egingo duen, zer esango duen, edo zer emango dizun. Ze beste baten zain balin bazaude, beste batek emango dizunaren zain balin bazaude, horrek eramaten zaitu neurri batean beti begiratzea nik egiten dudanak ze eragin du bestearengan. Hori, zama hori kentzen bari badezu, zama simbolikoa da azken finan lan egiteko momentuan, horrek ardura zuan jartzen du, eta zure egunerokotasunean. Eta, alde bakartasuna eta gure esku dagoen artean zer relazio dago? Gure esku dago alde bakartasuna jartzen du bandera moduan, ze onura ekarri ditzake gure esku bezalako mugimendu batek independentismora? Berriz ere sarri ekarriko dut azkeneko liburuan esaten duna. Gure esku esaten dugunean, zergatik esaten dugu ez dagoelako gure esku. Ezta, berak esaten du, ezta? Hori malin bada mugimenduaren titulua, zergatik erabiltzen dugun titulu hori, ezta? Ez dago, eta orduan gure esku dago. Gure esku dago dokan birtutea da, neurri batean ikuspegitik nagusia da, arlo guztietara zabaldu dezakela edo zabalduko duela, ez dakigu, azken finean herritarren dinamika bada, baina zabaldu beharko lukela erabakitzeko gaitasun hori eta erabaki praktikoak hartzeko gaitasun hori
eta eskubidea balin badago beti egongo da erabaki hartuta gero. Horregatik erabakitzeko eskubidean egia da hor beti dagola, eztabaida, ezta? Eta igual bide araututik doazenek esaten dute, bai, erabakitzeko eskubidea aitortu behar da, jaso behar da, badago, ez dago, konstituzioak jaso dezake, Espainiako konstituzioak jaso dezake, edo ez, erreforma bat behar da, ez da, hori izango izake dimensio bat, erabakitzeko eskubideen dimensio bat. Nik nabarmenduko nuke beste bat, eta da, erabakitik sortzen den eskubidea. Orduan, erabakitzeko eskubidean reivindikazioak ez hau gainungo zentzurik erabakiak hartzen ez balin badira. Eta orduan, erabaki horiek dira, lehen esan duguna, erabaki xume horietatik hasita egunerokotasunean hartzen diren horietatik, hortik gora, hartu ditzakezun erabaki guztiak. Orain gure esku dagoen dinamikan abian jartzen ari den prozesua, azkenean galdeketen prozesua da. Eta galdeketen prozesuak zer erakusten du, herri batian erabakitzen badin badute, antolatuko dutela herri galdeketa bat, galdetzeko bertako herritarrei zer eta nola nahi duten bizi ikuspegi kolektibo batetik, espainol herritar bezala, edo euskaldun herritar bezala, euskal estatu burujabe batean, independentean edo ez, hori bada erabakitzeko modu bat. Gero horrek, batzuk esan dute, horrek ez du ezertako balio, hori ez da legala. Euskal Herrian badaukagula esperientzianekoa, ikusteko legalak ez diren gauzak nola egin eta gero bilakatzen diren legal. Azken finazuk lan egiten duzu legala izango baliz bezala, edo legala bailitzan. Eta gero, zuk indarnaekoa erakutsi balin badezu, legalak omen ez diren galdeketetan, gero azkenean horrek emaitza izango du galdeketa legal batean. Nik uste hori oso argi ikusi nula Katalunian, azaroaren 9an egon ginen nazioarteko begirale bezala galdeketa hartan, eta ikusten zenunan jendea, ilusionatuta, autoantolaketan, desobeditzen, ze erakutsi zizkiguten hezkuntza delegazioko aginduak, zinezu eskola zabaldu, debekatuta dago, hau gaur festa eguna da, bestea eta bestea, eta erakutsi zizkiguten paperak, eta beraiek atea zabaldu. Ezan legala, ezan instituzionala, ezan erakundeak deitutako galdeketa bat, baina ziur nago galdeketa horrek erakutsi zula gero legezko galdeketa bat egiteko bidea. Eta legezko galdeketa bat egingo balin bada Katalunian, ezin dela ulertu, azaroan 9an egin zen galdeketa ulertu gabe. Eta nik daukaten esperantza da, gure esku dagoen dinamikak ere, norbatean lagunduko dula, trebatze, boteretze, orain oso modan dagoen kontzeptuan, boteretze lan horretan, ezta? Eta horrek independentismoarentzako onurak izan ditzake, edo ez? Eduki beharko lituzke, edo ez? Hombre, nik esango nuke aukera badala independentismoarentzako. Gure esku dagok ez dauka posizio independentista bat. Gure esku dagok defendatzen duena da bertako herritarrok daukagun erabakitzeko eskubidea, erabakiaren bidetik, erabakia egikarituz daukagun eskubidea, ez baten batek aitortzen digulako. Ez aldebikotasunak aitortzen digulako, baizik eta guk daukagulako erabaki dugulako, ezta? Claro, noski, erabaki hortan alde batetik galderak independentismoari buruzko galderak dira. Independentismoa ulertu burujabetza bezala, estatu burujabe, horren ingurukoak dira. Horrek aukera, lekua ematen dio independentismoari izateko, aizue, nik kanpaina egin nahi dek galdeketa hortan, hala, azpeitira noa, eta nik kanpaina egingo dut, eta egingo ditut, antolatuko ditut txarla batzuk hitzaldik, eta aber nola defendatzen dugun, bai. Hortan, galdeketa hortan, zuek antolatu duzue galdeketa hortan, nik baiezkoa. Eta baiezkoa, honengatik. Harritzen hauena da, alderdi independentistako mendienak, ez dutela pentsatu, direnek ez dutela pentsatu, galdeketa daude, eta zuek ez zuek kanpainak egingo galdeketa hortan? Ez zuek aprobetxatuko marko hori kanpaina bat egiteko, eta esateko, arroz sozioekonomikoan, zergatik izan ergo independiente, bestian. Zentzu horretan, ez zaizu iruditzen, independentismoak ez ote da mugatu erabakitze eskubidea bakarrik rebindikatzera. Ez luke independentismoak agenda propio bat sortu beharko? Bere ritmoekin, bere diskursoarekin, bere edukiekin? Ez que bestela hutsune badagor, eta egia da, lehen aipatu dugun paradigma horien joku hortan, ulergarria zala erabakitzeko eskubidea, edo nahi balin baduzu autodeterminazioa, rebindikatzea eredu aldebikoan. Zezuk, estatuarekin negoziatu behar dezuna, da autodeterminazio eskubidea. Independentzia ez duzu negoziatzen. Negoziatzen duzu autodeterminazio eskubidea. Nik uste, erabakitzeko eskubideen inguruan kokatzea independentismoak gaur egun diskursoa, norri bat dala eredu zaharraren ondorio bat.
pentsatu, zuk zure errebindikazioa lortu behar dezuna autodeterminazio eskubidea da, edo erabakitzeko eskubidea. Ez. Zurea independentzia da. Zurea independentzia da. Neurri batean da, aurreko paradigmaren nolabaiteko jarraipena. Eta hutsune hori nik uste bete behar dela argi eta garbi. Gainera, hutsunea dagoen neurrian, hutsune hori bete daiteke modu askotara. Eta hemen tradizio luzeko independentismo bat badago, neurri batean ikuspegi progresista, ezkertiarra, justizia soziala oinarrituta, integratzailea, Euskal Herrian dagoen aniztasun guztia, barneratzeko kabitasuna daukana, inongo ez dakit berezikeririk egiten ez duena, kanpotik barrutik, horrek izan du tradizio izugarria eta hori izan da sendoena, baina gu ez gaude nolabait txertatuta bestelako independentismo Flandiar estilokoen aurka. Garbizale eta bestelakoen aurkako txertorik ez daukagu. Eta gainera, gogoratu behar dugu, neurri batean independentismo historikoa sortzen den unea, une pesimista, ezkorra, ez daukagu galtzeragoaz, ez daukagu estrategiarik, gure mundua desagertuko da. Aranak sortutakoa, neurri batean estilo garbizale hortakoa zala. Gerta daiteke sortzea neoaranismo bat ere Euskal Herrian, hutsune hori bete dezakeena. Ikuspegitik litzake bide egokia izango, eta horregatik hutsune hori bete beharko litzake ahalik eta azkarren. Lurraldetasunaren inguruan hitz egingo dugu. EAE Nafarroa eta Iparraldea, hor hiru ente diferente ditugu, nola zen izango litzateke bide egokia lurraldetasunaren arazoari belten bide duin bat edo eraginkor bat emateko? Aurreko batean, seguran izan hitzaldi batean, eta pixkat provokatzearen edo horreagak antolatutako hitzaldi bat zen, eta provokatzearen edo gazteleraz hasi nintzen. Eta esan, jamás aceptaremos una España sin el País Vasco y Navarra. Eta gero esan, inoiz ez dugu onartuko Euskal Herri bat, Nafarroa eta Iparralderik gabe. Eta pixkat hortzik bere liburuan, ispiluen liburuan aipatzen duen bezala ze punturaino mimetikoa diren edo simetrikoa diren diskurso horiek, ezta? Eta ze punturaino diskurso horiek datozen 19. mendeko maparen kontzeptualizazio batetik, ezta? Mapa a prioristiko batetik, ezta? Horregatik nik lurraldetasunaren gaian esango nuke a priorismo dezimononikoik alde batera utzita, nik ez daukatela inongo beldurrik beti gorako prozesu bat abiatzen balin bada, azkenean zein izango den lurraldetasunaren kontzeptualizazioa, eta ze punturaino euskal lurraldeek bat egingo duten, eta euskal herritarrok topatuko dugun azkenean moduren bat, nolabait, egiturak eta juridiko-politiko gertuko bat edukitzeko. Ez dakit, hasi-hasieratik estatu bakar bat bezala, estatu independente bakar bat bezala, edo, gaur egun oso indarrean dauden geometria aldakorrak erabilita, batzuk aurrera, beste batzuk pixka konfederatuta, edo federatuta, argi dago barneko egitura Euskal Herrikoa egitura federala dela. Eta horren inguruan ere nik uste oso sortzaile izan gintezkela, ezta? Nola antolatu herri bat, kontzeptualizazio federal sakon horretik abiatuta. Eta horrek esatzen du beti gorako prozesu bat. Horregatik nik hortan ez daukat inongo taburik. Hasi praxi independentista, beti gora, eta, igual momentu batzuetan abiadura gehiago hartuko duzu esparru batzuetan, eta beste batzuetan igual ez da hain bizkorra izango prozesua, azken finean, herritarren borondatean oinarritu behar duzu beti egiturak eta politiko bat, eta ezin duzu ordezkatu Bilbo handian lortu dezakezun botu kopurua, ez dakit, karkarren edo lodosan lortu dezakezun botu kopuruarekin. Ez dira nahasgarriak lehenengo momentuan botu horiek. Ze karkarreko edo lodosako jendeak eluke onartuko, beraien borondatea gehiengozkoa bortxatzea, zu lortu dezulako Durangon gehiengo zabal bat independentziaren alde, ezta? Eta hori kontutan eduki behar da. Horregatik nik ez dakat inongo beldurrik beti gorako prozesu horri. Eta lehen esaten genuna ere pixka bat hartuta, Kataluniak ere hori erakusten digu, ezta? Prinzipaten hasi dira pixka bat martxan eta abiadura handiagoa hartzen, eta alderdi batzuentzako hori gogorra izan da, prinzipaten nolabait kokatzea momentu ondan prozesua, baina gero nabarmena da Valentzian nola aldatzen ari diran gauzak, Balearetan nola aldatzen ari diran, eta azkenian modu naturalean errealitate historikoak nagusitzen dira, ezta? Horregatik nik taburi gabe hasiko gara eta gero ikusiko dugu naino iztegia, ezta?
mediazio egituretan nik uste izugarrizko irautza datorrela, eta hortara ere prestatu behar dugula. Mediazio egiturak, sindikatu, alderdi, komunikabide, orain arte ezagutu ditugunak 19. mendeko mediazio egitura dira. 19. mendeko gizartea eta 19. mendeko teknologiak eskaintzen zituen gizartea kudeatzeko tresnak. Mediazioa, herritarra eta agintearen artean. Bai komunikabide, edabide, bai alderdi, bai sindikatu, bestelako elkarte. Eta hortan ikusten datorrela izugarrizko irautza, teknologia berriak ekarrita, gizarte antolaketa berriak ekarrita, gizarte aniztasunak berak ekarrita, eta horrek esan nahi du, igual 10 urte barru izango dugun alderdi A, sindikatu A, komunikabidea, edabidea, oso diferenteak izango direla, eta ez dutela zer ikusirik orain arte ezagutu ditugun alderdiek. Beti esaten dugun prozesu independizatzeko txispa behar da, partido politikoen arteko hitzarmen batek hasiko du prozesua, nik uste dute nagusiki hortan gaudela, edo herriaktibazioak hasiko prozesua, eta noski horren ondorio izango da, mediazio egitura horiek, partido politikoa sindikatuak behartuta sentituko dira postura batzutara gerturatzea, eta horrek prozesua indartu dezake, baina hasierako txispa hori ez? Txispa nik uste ezin dela izan inolaz ere, eta are gutxiago une honetan alderdien arteko akordio bat edo eliteen arteko akordio bat, inolaz ere ez. Nik uste ezin dela izan. Batez ere, oso modu pragmatikoan esan da, politika dalako azken finean indarrarraman joko bat. Eta zure indarrarraman hortan, azkenean, kutxati pasatzen zeanean, kutxati pasadarrezu fitxa nahikoa daukazunean. Zu ezintzea pasa kutxatik fitxarik gabe. Eta momentu honetan, independentismoak ez dauka fitxarik kutxati pasatzeko. Kutxati pasatzea da azken finean eliteen arteko akordio bat. Bai, konstituzioa reformatzeko, estatutua reformatzeko, dena dauka egiteko. Hor, indar independentistek zenbat fitxa dituzte kutxati pasatzeko une honetan. Ez errez? Daukate fitxarik. Osa, zu fitxa hori pilatu behar dituzu modu batean edo bestean. Pilatu behar dituzu. Are gehiago esango nuke, independentismo nagusiak fitxak ditu zorretan. Ze atzera egin beharko du zeo zer gatazkaren ondorioak aliketazkarren konpontzeko. Osa, ez zoaz 0 fitxekin, -5 fitxekin zoaz negoziazio batera. Ezkera batzaren kasuan diot. Osa, zu nola negoziatuko duzu aurrera pausoak ematea buru jabetzan, zuk negoziatu beharrezun horrekin, zorretan balima zaude. Argi dago, nolabait, indarrarmen hortan metaketa bat egin beharrezulan. Ezakit lepe laburrekoa, urte bete, 2 urte, 3 urte berdin zait. Baina, argi dago, aurrera pausuak eman nahi baino duzu ibili independentista hortan, ez dela unea kutxati pasatzeko unea. Beste kontua da, zuk egin dezakezula, beste analisi bat, eta esan bida, gizartea dagoen bezala, gatazka luze batetik gatoz, belaunaldi honek ez du aurrera pausoa handiegirik egingo, guazen pixka zurrak izatea, estatu mailan dagoen dinamika kaotikoa, Katalunia, Europa beste eta bestea, bueno, finkatu dezakegu pixka bat oain daukaguna, gehi muga batzuk kendu, gehi aitorpen filosofiko bat egin erakitzeko eskubideen inguruan, gehi lurralde artikulaziorako daude muga batzuk bideratu, eta horrekin konformatuko gea. Hori ere autu politiko bada, nik ez eta esaten hori ere baztertu behar derik, igual analizi zuhurra da eta zentzuduna, bida. Hemen hola gaude, urrengo belaunaldiak aurrera pausa handiagoa egingo du, baina bain ze tokatzen zaigu, estatutuaren reforma, Espainiako konstituzioaren reforma, 2 horietan sartu, erreforma federala izango da, federal horretan erakitzeko eskubidearen aitorpen difuso bat egin daiteke xedapen gehigarriaren bitartez, gehi hegoaldean lurralden arteko akordioak eta bideratzeko mugak erauztea, gehi gainera presoen gaia konpontzea. Eta hori paketean sartu eta esan akordio bat. Eta hori egin daiteke urte betean, 2 urtetan. Dena dela zuetza horren aldekoa, ez? Ez horren aldekoa. Gara egunkarian idatzi zenuen, oindala hilabete idatzitako artikulu batean, aterazi zuten entresakak, itzuli egin dut euskarara, ia ondo gelditu den, eta interesgarria irutu zait. Esan zen dune, arazoa ez da jendartea ez dagoela proiektu erradikalegi baterako prest. Kontua, prest dagoen jendarte baterako proiektu erradikalik ez dagoela da. Askotan analizietan, da batez ere analizi oso hauteskundeen emaitzetara lotutako analizi epelaburreko hietan, eta ezker abertzaleari entzun diot azkeneko 2 hauteskundetan azterketa berbera egin dula,
esan ez, bueno, aurrera jo dugu, radikalegiak izan geha, gizarteak ez du igual hainbeste onartzen, pixka bat apalago, hotzanago edo moderatuagoa izan behar du gure diskursoak, da horregatik pixka egokitu behar dugu gizarteak nahi dunera, eta guk nahiko genukeenara. Eta hori birritan entzun dut, ezta? Eta nik uste hori ez da perspektiba egokia. Eta horri batean, arazoa da, ze punturaino zuk identifikatu dituzun, bueno, gizarte heldu batek ze puntutan onartu dezaken planteamendu ez radikal bat, gizarte heldu batek onartu dezakena, arlo sozialean adibidez, eta planteamendu serio, tinko bat erakutsi, defendatu eta inongo beldurrik gabe. Nik ez daukat dudarik olako planteamendu batekin, emaitzak ere, emaitza elektoralak, nahiz eta horiek ez izan lehenengo nolabait helburua, horiek ere etorriko direla. Arazoa ez da horren beste radikalegia zehala gizarte moderatu honentzako, baizik eta kontrakoa. Ez zula benetan asmatzen, gizarte heldu honek zenbait gaietan gaitasun izugarria du oso radikala izateko. Eta arlo sozialean berezik, hemen dauden balioak, dagoen elkartasun kontzeptualizazioan eta bar, zuk aukera daukazu aldarrikatzeko, ez, Euskal Herrian gure politika zein da, ez da egongo pobrerik, pobreziarik ez da egongo. Eta horretarako politikak hauek dira. Oso radikala. Inguruko herriekin konparatuta oso politika radikala da. Eta politika radikal hori ni ziur naiz Euskal Herrian txertatzeko modukoa dela eta saritua izango litzakela. Baina hori egin daiteke estatu bat izan gabe? Horrek momentu jakin batzutan, politika batzutan, eskatuko dizu seguramente praktika desobedientera jotzea. Eta esatea, hau ez dut onartuko, hau aplikatu. Yepa! ¿No bailas? Claro, otro día. Prozesu independentista baten barruan txertatuta, badauka potentziala, baldin badauka nun egin barko litzateke edo zerekin hasi barko litzateke desobedientzia zibil hori egiten. Eta zera desobedientzia zibilare bat, igual hori aurrena esplikatu behar da, ez? Bueno, ez dakit, hor desobedientzia zibilaren inguruan bere garaian eta pixkat lanak egin genitun eta Lizarra Garazi garaian, urte batzu pasadia, eta garai hartan pentsatzen zen, bide hori bazala pixkat bide eraikitzailea eta soberanismoan aurrera jotzeko bidea. Eta gainera kombinatzen zituen pixka bat bide desobedientzia mota, bat herri mailan eta herritarren artean zabaldu daiteken eredua eta bestetik instituzio aldetik egin daitekena, ezta? Desobedientzia soberanistaren bidetik, soberanista instituzionalen bidetik egin daitekena. Nik uste Kataluniak erakusten dula pixka bat eta erakutsiko digula hemendik aurrera nola jokatu desobedientzia bi mota horiekin, ezta? Horre ondia beti desobedientzia instituzionalen mugan. Azaroak 9ko konsulta hartan ere, ez zegoen jakiterik generalitateak desobeditzen zuen ala ez, estatuak alde batetik pentsatu zuen bai, desobeditzen ari da, jazartuko ditu judizialki, baina gero kontatu zen igual ez zala bide egokia, ze hor sortzen duen iraina, nolabait sendotu egiten da, hor oso joko politia zabaldu zen horren inguruan. Eta gero, endela gutxi David Fernandezekin eta Kupeko jenerarekin hitz egin da, bere egin asmoa da desobedientzia praktika horiek udaletatik abiatzea, ezta? Claro, horrek eskatzen du azkenean estrategia konkretu bat, esatea, ze gaietan desobeditu behar da Espainiako lege bat. Zintzu dira gai klabeak desobeditzeko modu eraginkorrean, bestearentzako modu kaltegarria izango da moduan, eta gainera gizarte mailan nolabait onargarria izango da moduan. Eta nik uste badagoela hor arlo soziala dela hor klabea, eta arlo sozialean egon direla aukera batzuk, adibide batzuk, hor mugan jokatu dutenak, ezta? Bai, azkenean, hor jartzen bani bada muga bat, gasto publikoaren muga bat, ze punturaino gainditu dezakezuen gasto publikoaren muga hori, edo defizitaren muga hori, edo bestelako neurri batzuk, ezta? Nik uste hortik joko nukela, ezta? Buzz, buzz.
eta orain hitz egin dugu estrategiaz, hitz egin dugu zer akats izan ditugun, nondik jobezak independentismoak, eta orain dene egiten dieten azkeneko galdera, otordutara etortzen dian lagun guzi egiten dieten galdera. Porra antolatu duzue? Bai. Sari gabe edo? Urdai azpiko bat. Urdai azpiko bat. Espainiako izango da, ezta? Bai, noski, gauza honek ere baudean. Bai. Zea noizko independentzia, urtea eskatzen dugu. Urtea? Bai, hilabetea ez, baina urtea bintzat, bai. Nik hilabetea emango izut. Bai. Udazkena 25. 2025. Udazkena, bueno, badago beste bat, 2025 esan duena, orduan hor desenpate diteko balioko dugu. Bueno, bai, udazkena eta behar gudadore jasatzun, ez? Ez dakit, behak urtea besteik etzin esan. Bueno, mila esker, eskarrik asko. Gizarte heldu honek zenbait gaietan gaitasun izugarria du oso radikala izateko.